lehenengo liburua eta nire lehenengo plaza esango dugu ezagun xamarra urte berean izan ziren, 2007an. Argitaratu zen nire lehenengo liburua Aulki bat elurretan eta kantatu nuen Gipuzkoako txapelketan. Niretzat idazlea naiz edo bertsolaria naiz esatea da konpromiso bat lanarekin. Ahalik eta idazle onena izateko eta ahalik eta bertsolari onena izateko. Egia da, azkenengo urtetan askoz ere lan handiagoa egin dudala idazletzan. Beti izan da niretzat inportantea idaztea, txiki-txikitatik. Saiatzen nintzen beste edozein esparrutan baino gehiago, eta bueltak ematen izkion eta ez nintzen konforme gelditzen, eta saiatzen nintzen testu horiei zehaztasunean, edertasunean, ikuspuntuan, doitzen, testu horiek doitzen eta hobetzen, eta bide horrek ez du sekula etenik izan. Uste dut, idazten duen pertsona batek leku askotatik edan dezakeela, baina niri asko gustatzen zaidan zerbait da, adibidez memorian arakatzea, lehengo paisaietan arakatzea, pertsonen arteko dinamiketan begia jartzea, eta hortik batzuetan, halako batean, ez dakizuz nola, zerbait gertatzen da eta ikusten duzu istorio baten forma, eta urteak eraman ditzakezu edo hilabeteak, apunteak hartzen iaia norabiderik gabe eta halako batean konturatzen zara horrek forma bat hartzen duela eta ikusten duzu kontatu nahi zenuena. Eta hartzen zara aurrez lan hori egin izan ez bazenu, ez zela momentu hori iritsiko, Eta jendeak galdetzen didanean, eta orain zertan ari zara. Galderak beti kontrapausuan harrapatzen hau, ze batzutan da, momentuan da, ez dakit, ari naiz bila eta jasotzen eta saiatzen. Niretzako literatura edo artea edo zein arte mota da elaborazio bat, transformazio bat. Orduan gure bizipenetatik abiatzen gara maiz edo ikusitakoetatik, pentsatutakoetatik, baina beti da artefaktu bat. Hau da, nik testu bat egiten dudanean oso garbi daukat autonomoa den zerbait bilatzen ari naizena. Bere baitan badaukana mekanismo bat funtzionaraziko diona. Sortzen ari zarenean, ari zara lanean. Eta ari zara logika berriak topatzen, ari zara estetika baten bila, ari zara erritmo baten, pultsu baten bila. Iruditzen zait, istorio bakoitzak eskatzen dizula pentsatzeko bere mekanismoa. Novela bat idatzi duenak ez daki novelak idazten. Ipuin bat idatzi duenak ez daki ipuin bat idazten. Esan nahi dut, istorio bakoitzak eskatuko dizu sortzea makinaria berri bat, historia hori kontatu ahal izateko, Aspaldi esan zidaten, ezin dela bertsolari ona izan bertso txarrik kantatu gabe, eta hala da, eta hala ere da kostatzen zaigun zerbait, Nik oraindik bertso saio bakoitzaren ostean nire buruari nota jartzen diot. Eta askotan joaten naiz etxera, latigoa hartuta eta esan, jende bat egon damen guri entzuten eta ez dute zer esan, ez dute zer aportatu, Hori sentsazio hori frustrantea da, baina aukera handia ematen du, ze iruditzen zait bizitzan asko garela, pixka bat exigenteak garenak gure buruarekin, etengabe ari gara gure burua baloratzen. Orduan, niretzat bertsoa bada aldi berean, jolasa eta gero entrenamentu bat, esateko nire buruari. Lanean izan erabat exigentea. Hau da, lehen esan dudan, konpromiso hori. Egin lan, eta pentsatu eta ikasi eta egon nadi eta orain. Emaitzan ikasi malgua izaten. Beti nahi genuke onak izan eta gauzak ondo ateratzea, baina bizitzak ez du horrela funtzionatzen. Bizitza ez da ez justua, ez logikoa, ez zuk nahi duzun erakoa, Orduan, niretzat bertsoa da entrenamentu bat esateko egin lan, erori eta altxatu azkar. Espazioak eta lekuak beti behar dira, zerbait sortuko bada, suak sortuko badira. Nire ustez importanteena da
zu txiki horiek denak piztuta mantenduko dituen jendea aktibatuta egotea. Eta adibidez, niripena handia ematen didan zerbait da, liburu dendak desagertzen ari direla. Eta horregatik esaten dut, horrelako lekuak oso garrantzitsuak dira, baina horrelako leku batek nire ustez ez ditu ordezkatzen 15 liburu denda. Herri horietako bakoitzean urtez urte irakurle bakoitzari ari direnak esaten, irakurri ezazu hau atera da, gomendioak ematen, eguneroko tratu horretan, jende arruntarekin, herritar arruntekin, nolabait kulturarentzako zain horietako odola elikatzen, Orduan iruditzen zait hori, oreka hori dela beharrezkoa, biak direla beharrezko, batak ez duela besteak entzen, baina ez dela behar beste arretarik jartzen, glamour handirik eta ez daukaten beste leku eta bizitza eta jende horietan. Etxepare Institutuarekin harremana izan dut, beraiei esker joan nintzen uste dut lehenengo aldiz Greziara, Tesalonikako liburu azokan izan nintzen. Hori izan zen nire lehenengo aldia, esango genuke Euskal Herritik irten nintzena literatura zela medio, edo. Segun eta jendeak nola ikusten gaituen agian eman dezake, hori dela horrela bizi garela eta ez da inondik ere, da erabateko salbuespen bat. Aukera ematen dizuna, beste literatur sistema batzuk, beste azoka batzuk ezagutzeko. Momentu batean atzerrira joan eta ikusten duzu beste idazle batzuk, agian hizkuntza hegemonikoetan idazten dutenak, zertaz ari diren eta ze solas modu dauzkaten beraien artean, eta ohartzen zara, guk dauzkagun antzeko solasaldiak direla. Hau da, ez dela beste esfera bat, beste mundu bat, ofizio bera egiten dugula, ez gaude hain urruti ere jardunez, gero beste gauza bat da, hori baliabidez, nola gabiltzan, zer den hizkuntza gutxitu batean idaztea, nola dagoen, gure ekosistema, gure sarea, nora iristen garen eta nora ez, eta garbi daukagula gure etorkizuna hizkuntzatik pasatzen dela. Hau da, hizkuntza indartsu ez baldin badago, literatura ez da indartsu egongo, bertsolaritza ez da indartsu egongo, eta euskaraz egiten diren gainerako arteak ez dira osasuntsu egongo,